Gaurko gaien artean Euskararen ontzat antolatu duen hitzaldi hontan Joseba Arkizia daukagu gonbidatu eta gaiari eutsi aurretik aurkezpen txiki bat bere ibilbideari buruz. 1958an jaio zen Andoain darrada izatez, asmoz eta gogoz, eta herri honetako zinegotzi ere izan zen sorreran bere alderdia zen Euskadiko Ezkerrako zerrendetan aurkeztuta. Hirigintza sailaren ardura izan zuen, hala ere euskararen udal eginkizunei begirik kendu gabe, beti ere Patxi Bazterrika teknikari zela. Gaur eskolan, ikastetxe publikoan eta abeko bi euskaltegietan jardun zuen irakasle 78tik 83ra eta 83az geroztik ibilbide profesionala itzulpengintzaren alorrera bideratu zen. Itzulpen ataleko ardura izan zuen Gipuzkoako Foru Aldundian eta esan digutenez estimatua eta preziatua izan da bere bete beharrean. Urte luzetan, hor gogotik saiatu zen administrazio esparruko bai itzulpengintza eta itzultzaileen lanaren duintasuna eta bitarteko egokiak hornitzen, eta baita lantalde ondo prestatu eta zeldu bat antolatzen ere. Euskara itzultzaile, zuzentzaile eta interpretarien elkarteko lehendakaria ere izan zen 86tik 88ra tartean, itzulpengintza eta interpretazio karrera sortu aurretik Euskal Herriko Unibertsitateko itzulpen masterreko irakasle ere izan zen, 86-2000 artean, eta administrazio eta lege esparruko terminologiaren alorrean lan ugari egina da biltzarretan, mintegietan eta barretan, eta artikulu ugari IBAPeko administrazio euskera aldizkarian ere. Horretaz gain, Euskararen aholku batzordearen lanetan partaide izan zen, terminologia batzordean zehazki. Eta ondoren, 2005-2009 tartean abeko erakundearen zuzendari izendatu zuen Eusko Jaurlaritzak, baita ondoren 2013-2017 tarte horretan. Abeko zuzendaritzan egin zuen lanaren ezaugarri nagusitzat jaso ditugu, zenbateraino areagotuta hasi zen euskaltegien eta erakunden arteko kontsentsu eta elkarrizketa, eta baita legerian nola txertatu zen giza eskubidekiko mesprezu eta erasoak euskararen ikaskuntza eta ikastokietatik baztertzea. Azpimarratu digutenez, gazte-gaztetako kezka izan du Josebak giza eskubideen kontua gure herrian. Gaur daramagun gaiari lotuta, abeko zuzendari gisa, helduentzako euskara ikasteko kurrikulumean zenbait proposamen eta erreforma sustatuta nabarmendu daitezke. Abeko A1 eta B mailen ziurtagiri ofiziala aitortzea hizkuntzetarako Europako erreferentzia esparru bateratuaren markoan, euskararen irakaskuntzan eta ebaluazioan ikuspegi komunikatibo funtzionala bultzatzea eta indartzea gramatikalistaren aurrean, eta ebaluazio jarraia euskaltegietan A1, A2 eta B1 mailetarako ezarri zuen maila guztietara edatzeko asmoz. Gaur egun egiteke dagoen lan bada, atzera pauso txiki bat eman-zelako euskaltegietan B1 ziurtagiria kendu zenean. Berriz ere diogun bezala, gaian sartu horretik, beste ikerketa bide batzuk ireki ditugu eta esan digute gaur jubilatuta dagoela, Hendaia eta Andoainen artean, euskararekiko eta euskal herriekiko kezken artean hartzen omen dut arteren bat bizikletan ibiltzeko, eta ez dagoela Guruntzalde osoan Josebaren bizikletak zapaldu ez duen bidezior, belarri eta sastraka lekurik. Eta datu garrantzitsua eman da berria, hasi daitezke, gaiarekin. Eskerrak eman nahi dizkiet hasi baino lehen baita ere ekitaldi honen da ekimen honen antolatzaileei. Iruditzen zaiten inguruan da euskarari etorkizuna opa diogunon artean garrantzitsua dela ideak eta ideak, iritziak eta planteamenduak partekatzea, eztabaidan jartzea, mahai gaineratzea, eta beraz oso onuragarri ikusten dut zuen ekimena eta gustora etorri naiz gaurko aurkezpena egitera. Hitzaldiaren edo gaiaren izenburuak dioen bezala, planteatzean ator helduen euskalduntzean eta bereziki helduen euskalduntzean arloko sistema nagusian, AB eta euskaltegien sisteman, egiaztapen arloan, egiaztapenean, zertifikazioen arloan egin beharko litzateken pauso bat. Nere ustez baliabide guztiak ditugu pauso hori emateko, uste dut pauso horrek jarriko lukela helduen euskalduntzea behin betiko normalizazioaren bidean, eta uste dut ez dagoela arrazoirik gehiago atzeratzeko gai honekin. Planteamentua zer da? Planteamentua bikoitza da, alde batetik euskaltegian ikasten duten
persona helduen kasuan zertifikazioa euskaltegian bertan eskuratzea, hori batetik, eta bestetik gainea, horiek denek ikasprozesu bat eramaten dutenez euskaltegian, ebaluazio jarraituaren bitartez ematea eta lortzea zertifikazio hori. Esan bezala uste dut dela sistema homologatzeko eta normalizatzeko benetan falta den azkeneko urrats bat, eta batez ere ikusten duena da horre jarriko lukela sistema bezeroaren zerbitzuan, bezeroari begira. Alegia, eta bezeroa zein da euskal hiztuna. Eta gaur egun euskara ikastera edo euskara hobetzera euskaltegietara gerturatzen den herritar helduari uste dut merezi duela eskaintzea harik eta zerbitzurik onena, eta nire ustez ziklo osoko zerbitzu bat eskaini beharko litzaioke. Batez ere ikastera dator, baina ikasitako hori zertifikatuta atera beharko litzateke euskaltegietatik, gainerako irakas sistema guztietan egiten den bezala gaur egun. Justifikatzeko nik dudan posizioa edo iritzia honetan, errepaso txiki bat egin nahiko nuke urte hauetan guztietan sektorean izan den bilakaeraren gainean. Entzule gehienok dakizuen bezala, sorreraz, helduen euskalduntzea, sorreraz, autogobernua eskuratu aurrekoa da. Joan dan mendeko 60. hamarkadaren erdialdean, oraindik ere frankismoaren garaian, euskaltzale talde batek, Ricardo Arregik gidatuta, euskaltzaindiarek proposatu zion, alfabetatzeko kanpainak egitea. Kontsideratzen zutelako ikuspegi kultural batetik begiratuta, euskal hiztun portuko euskal hiztun gehienak alfabetatu gabeak zirenez euskeraz, garrantzitsua zela euskerak hiztun alfabetatu asko izatea. Alegia, irakurtzen eta idazten trebatutako hiztunak ere izatea. Alfabetatze kanpainak jarri ziren martxan beraz urte haietan, baina berehala errealitateak eta gizarteak gainditu zuen eskaintza hura eta etorri zen euskalduntze eskakizuna. Jendea orduan alfabetatzeko sortutako gau eskoletara gerturatzen zen euskara ikasi nahian. Baita alfabetatu nahian zakitenak, baina batez ere uholdekada jende asko hurbildu zen euskara ikasi nahian. Beraz, berehala euskalduntzeak hartu zuen mugimenduaren ardatza. Urte haietan, 70ko hamarkadan gaudeia, urte haietan, gau eskoletatik, gau eskola asko hasten dira koordinatzen gerora AEK izango zen koordinakundean, eta sortzen hasten dira baitare berariaz euskara irakastera dedikatutako zentroak, euskaltegiak. Dedikazioz ez bakarrik gauez baizita, egunez ere eskaintza bazutenak. Garai hartakoak dira, ezagun asko, ez da, Ilazki, Ulibarri, Juan Mateo Zabala, Bilbo Zarra, Gabriel Aresti eta beste hainbat. 70ko hamarkada horretan beraz, euskaltegiak edatzen dira eta euskara ikasi nahi duen jendez betetzen dira gainera. Gero, 80ko hamarkadan, 70ko hamarkadaren amaieran dator euskal erakundetzea, 79an Euskal Autonomi Estatutua onartzen da, eta estatutua martxan jarri ondorengo araubidean euskararen gaiak garrantzia handia hartzen du. 82an, 1982an euskararen legea onartzen da, eta euskararen legeak jartzen du oso printzipio garrantzitsua. Esaten du Euskal Herriko herritar guztiek dute hizkuntza ofizialak jakiteko eta erabiltzeko eskubidea, bai ahoz eta bai idatziz. Hau oso garrantzitsua da, ze momentu hartan jartzen dan eskema, euskarari dagokienez da, herritarrek eskubidea dute euskaraz jakiteko eta erabiltzeko, eta administrazioa behartua dago eskubide hori bermatzera. Beraz, obligazioa administrazioak hartzen du eta eskubidea herritarrari dagokio. Nire ustez ezin zilekeen bestela arautu hobeto euskara berreskuratzeko prozesua eta mugimendua. Uste dute garai hartan gobernu erakundeetan, jaurlaritzan eta barretan eta legebiltzarrean eta alderdi politikoetan ibilitako gidariak
ikusmen handi izan zutela gai hauetan eta asmatu zutela bete-betean oinarri sendoa jartzen, gaur egun oraindik ere 40 urte geroago indarrean baitaude eta gaina jokoa ematen baitute. Bueno, 82an beraz euskararen legea onartzen da eta berehala 83an onartzen da habe erakundea sortzeko eta euskaltegiak arautzeko legea. Beraz, lege bat ematen zaio helduen euskalduntzeari. Horrek nolabait adierazten du eginkizun estrukturaltzat jotzen dutela orduko legegileek euskara berreskuratzeko, biziberritzeko planteamendua eta idea. Azken batean gogoan buruan zutena zen gizarte elebiduna osatzea eta horretarako jakina sustapen lan handien behartzan euskara egoera ahalik eta normalizatuenera eramateko. Bueno, harrezkero orduko planteamentura berretsi egin du bilakaera sozialak. Urtetan euskaltegietan, haberen inguruan sortu eta habek homologatutako euskaltegietan milaka herritar ari dira ikasten, urtero 35.000 ikasle heldu, ari gara persona helduei buruz, eta konparazio baterako kasik EHU UPV unibertsitatearen tamainako ikasleria osatuko luke euskaltegietako ikasleria osoak. Beraz ez da hauntzaren gabordiko estula. Geroztik onartu euskararen sustapenaren arloan onartu diren dokumentu nagusietan, euskara bizi berritzeko plan nagusietan, euskara sustatzeko ekintza planetan eta euskararen agenda estrategiko guztietan, zutabeetako bat izan da helduen euskalduntzea. Hain zuzen ere, soziolinguistikan ikusten dalako ezagutzaren edo jakintzaren aldetik, alegia euskararen jabekuntzaren ikuspegitik, landu beharreko mailak 3 hanka dituela. Familia bidezko transmisioa, hezkuntza eta helduen euskalduntzea. Hemen aipatu erdez baita ere beste une garrantzitsu bat, eta da 2013an, ja legearen ikuspegitik, 2013an Eusko Legebiltzarrak onartzen du bat 2013 legea, bizialdi osorako ikaskuntzari buruzko legea, eta lege horretan hain zuzen ere euskal herritarrek bizitza osoan zehar ikasteko aukera izan behar duten arloen katalogoan jakina euskararena dago. Kontsideratzen dalako euskal herritar batek edozein unetan izan beharko lukela aukera euskara ikasteko. Beraz, hor ere bizi osorako formazio eskaintzen katalogoan sartzen da euskararena. Eta hain zuzen ere, hor aitortzen zaio haberi arlo hori gidatzeko gaitasuna. Beraz, hor ere berresten da nolabait habe eta euskaltegiak sortzeko legean egintzen planteamendua. Eta ari gera 2013ari buruz. Azken batean, bilakera honek erakusten duena da arretaz begiratuz eta zaindu beharreko esparrua dela, helduen euskalduntzearena, eta gaur ona bildu gaituen gaia euskararen egiaztapenarena da. Eta batek pentsatu lezake, hori behar bada bigarren mailako arazoa da edo azkeneko arazoa da, eta baita ez nola begiratzen dena. Nire ustez, desoreka bat gertatu da ikas prozesuen eta azterketa eta egiaztatze sistemen artean, eta garaia genuke horri buelta emateko eta orekara bueltatzeko. Gaur egun euskara egiaztatzeko dagoen sistemari erreparatzen badiogu, denok dakigu dauden sistema nagusiak direla azterketa deialdi orokorrak. Batzuk itxiak, beste batzuk irekiak. IBAPek, esateateako, administrazio arloko langileentzat egiten ditu deialdiak, euskara eskakizunari egiaztatu ahal izan dezaten, edota udal, aldundi edo jaurlaritzaren deialdietan ere IBAPek egiten ditu azterketak hizkuntza eskakizun hori egiaztatzeko. Hezkuntza sailak ere baditu bere hizkuntza eskakizun propioak eta egiten ditu deialdiak irakaslegoari begira,
Eta abek egiten ditu deialdiak bi motatakoak, batzuk irekiak eta bestatzuk itxiak. Irekiak dira edozein herritar aurkeztu litezken deialdiak, eta itxiak dira euskaltegietako ikasleentzat berariaz egindakoak. Baina horiek denak dira esan dezagun ebaluazio bakarreko azterketak. Alegia, une jakin batean egiten da ebaluazioa, ikas prozesutik kanpo, eta egun horretan, azterketaldi horretan, erakusten duzun gaitasunaren arabera, epaitua zera eta eskuratzen duzu edo ez gaitasunaren egiaztagiria. Egiaztapenaren arloan, 3 mugarri daude, gogoratu eta aipatu beharko genituzkenak hemen. Lehena, esango nuke dela, 2000 urtean zabaltzen da Europako batzordeak, zabaltzen du hizkuntzen ikaskuntza, irakaskuntza eta ebaluaziorako Europako erreferentzia markoa. Beraz, Europako markoa daukagu 2001-etik aurrera indarrean. Eta Europako markoak lortu du Europan, eta ez Europan bakarrik, zen munduan ere gero eta esparru gehiagotako erreferentzi bihurtu da, edozein hizkuntzaren ikaskuntza eta irakaskuntza eta ebaluazio prozesuan kontuan izan beharreko irizpideak eta joera eta abar. Europako markoak hizkuntza gaitasuna 6 mailatan bereizten du, eta 6 mailako eskala orokor batean biltzen du edozein hizkuntza gaitasunaren progresioa edo. Eta Europako markoak nolabait horren balio nagusia da euskarri tekniko sendoa eman digula, euskarazko egiaztagiri desberdinen arteko baliokidetza egin ahal izateko, eta baita ere gure egiaztagiriak konparatu ahal izateko gainerako hizkuntzen egiaztagiriekin eta hizkuntzak egiaztatzeko sistemekin. Beraz, balio handia izan du, epaile lana edo nolabait irizpideak bateratzeko aukera eman du egiaztatze sistema diferenteen artean. Bigarren mugarri bat aipatzekotan, aipatuko nuke baliokidetza sistema. 2008an onartu zen lehenbiziko baliokidetza dekretua. Horrek egiten zuena zen, euskararen arloan zeuden egiaztagiri diferenteen arteko parekatze bat, konparatze bat, eta danak erkatze zituen Europako markoarekin. Eta azkenean, zetorren esatera, guk daukagun egiaztagiri hau, ibapen bigarren hizkuntza eskakizuna esateaterako da Europako markoan B2 izeneko eskalako maila. Eta horrekin berarekin, hori bezalaxe, gainerako sistema guztiekin. Hirugarren mugarri bat, esango nuke dela salbuespen sistema, hezkuntza arloko salbuespen sistema. 2012an sartu zena indarrean lehenbiziko redakzioarekin, gero osatu bazen ere, eta horrekin egiten zena zen irakaskuntza arautua euskeraz edo nagusiki euskeraz egiten zuten ikaslei egiaztagiri jakin batzuk aurkeztu behar izatetik salbuetsi. Ez egiaztagiria eman, baizik eta salbuetsi ondorio guztietarako aurkeztu behar izatetik. Ondorio praktikoak beraz berdintsuak ziren. Eta horrekin gogoan izango ezue, B edo B ereduetan ikasitako ikasleek DBH-ren bukaeran B1 maila edo egiaztagiri aurkeztu behar izatetik salbuetsita geratzen dira, batxilerra ere eredu horietan egindakoek B2 egiaztagiri aurkeztu behar izatetik, eta unibertsitatean karrera nagusiki euskeraz egindakoak C1 egiaztagiria aurkeztu behar izatetik. Nere ustez baliokidetza sistema eta salbuespen sistema oso garrantzitsuak izan dira testuinguru honetarako. Ohartxo pare bat egin nahi nituzke garrantzitsuak direlako nere ustez. Baliokidetza sistemari buruz, lehenengo. Baliokidetza sistema hori martxan jarri zuen hizkuntza politika sailburuordetzak egiaztapena zaukaten gainerako erakundeekin batera, berak gidatuta, eta ardura eman zitzaion
kanpoko aditu talde bati. Kanpoko dioanean diot sistematik kanpoko aditu talde bati. Hiruko taldea zan, kideetako bat Generalitateko hezkuntza arloko ebaluazio burua zan, eta beste biak Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta didaktikaren da hizkuntzaren didaktikan adituak ziren. Horiekin batera osatu zen talde bat, dozenaka eta dozenaka ebaluatzailerena, sistema diferentetakoak hauek, batzuk abekoak ziren, bestatzuk euskaltegietakoak ziren, bestatzuk ibapekoak, bestatzuk hezkuntzakoak eta abar. Eta egin zen konparaketa erraldoi bat, hartu zian 100 azterketa sistema guztietakoak, xeatu, anonimizatu, ez bereizteko nungo ze sistemakoak ziren eta bar, eta eman zitzaizkien epaitzeko bai aditu hoiei eta baitare hoiei laguntzeko jarritako ebaluatzaile guztiei. Horren ondorioetatik etorri ziren gero konklusioak, balio izan zutenak alde batetik euskarari buruzko egiaztagiri guztiak baliokidetzeko eta danak eskema berean edukitzeko, gezurra dirudien arren ordura arte hori egin gabe zegoen, eta balio izan zuen baita ere sistema bakoitzean hobekuntzak egiteko. Ze adituek egindako barrak ziren batzuetan, sistema batean ahozkotasunari garrantzi gehiago ematen zaion beste batzuetan baino, eta hor egin ziren homogeneizatu ebaluazio modu horiek denak. Egia esan, bai prozesu batek, bai baliokidetzak eta bai besteak, salbuespen sistemak, batez ere bigarrenak, kritikak eta resistentzi desiente izan zituen. Zutako batzuk nik bezain ondo ezautzen dituzu eta ez ditu ona ekarriko orain, baina egia da bai erakunde batzuen aldetik eta bai euskararen inguruko sektore batzuen aldetik erresistentzia handiak izan zirela pauso horiek emateko. Nik nire ikuspegitik behintzat defenditzen dut bai bat eta bai bestea guztiz beharrezkoak zirela, eta egin liteken kritika bakarra behar bada izan liteke lehenago eginak ez izatea. Gaur harrigarria iruditzen zaigu, baina esateateako gogorarazi nahi nuke 2008 arte, alegia baliokidetza martxan jarri arte, abek emandako tituluek ez zutela balio jaurlaritzara aurkezteko, ez jaurlaritzara eta beste inora esateaterako. Gauza guztiz harrigarria iruditzen zaiguna, ezta? Beraz, nire ustez ezinbesteko urratsak izan ziren horiek eta ahalbidetu zuten gero izandako prozesu oso aberatsa eta nire ustez posibilitatu zuten gaur eman beharko litzateken azkeneko pauso hori eman ahal izatea. Euskaltegien sistemari buruz ere eginen dituzke ohar batzuk. Izan ere, abe legeak abe erakundeari aitortzen dio euskaltegien sistema arautzeko eskumena. Aurreikusten da legean bertan euskaltegi publikoak eta pribatuak egongo direla, eta legeak gero izandako garapen normatiboaren bitartez arautu da azken batean hezkuntza sistema bat, hezkuntza sistema txiki bat, nun abe hezkuntza saila izango litzateken eta euskaltegiak ikastetxeak izango lirateken. Gaur hemen interesatzaigunari dagokionez, importantea esatea, adibidez, aberen araubidean euskaltegietako irakasleek bete behar dituzten baldintzak zein diren, eta baldintza akademikoa zein diren, eta baldintza horiek dira garai bateko lizentziatura edo diplomatura izatea edo gaur egungo gradu unibertsitarioa, eta gaitasun pedagogikoko formazioa izatea. Hezkuntzan ari zareten hori ezaguna ingo zaizue baldintza pare hau, ezta? Euskaltegiari planteatzen zaion antolamendua ere ikastetxe baten tankerakoa da. Egon behar du zuzendari bat, egon behar du idazkaria, eduki behar du klaustroa. Azken batean, eskola baten egitura da eskatzen zaiona euskaltegiari. Arlo pedagogikoara etorrita, euskaltegien jardueraren marko didaktikoa abek ezartzen du. Marko horretan dokumentu nagusia kurrikuluma bera da, eskoletan izan ohi den bezala,
bestelako egitekoak eta badituzte euskaltegiek ere, esateatako erabili nahi dituzten ikasmaterialak homologatu behar ditu abek, ikuskapenak egiten dizkie abek euskaltegiei, euskaltegien jardueraren datu pedagogiko guztiak aberen esku daude, alde horretatik aberen da euskaltegien arteko lotura komunikatiboa hor oso estua da. Eta bereziki aipatu nahi nuke hemen ebaluazioari dagokiona. Zen ebaluazioari dagokionez, abek urtero 2 saio antolatzen ditu irizpideak bateratzeko, ebaluazioaren arloko irizpideak bateratzeko, eta horietara euskaltegiak behartuta daude beren irakasleak bidaltzera. Urtean 500-600 irakasleek parte hartzen dute saio horietan. Hori sektore osoan, 1000 eta piko irakasle dira sektore osoan. Sektore osoarekin konparatuta, horrek esan nahi du reziklaje tasa eta bereziki ebaluazioari dagokiona ikergarri altua dela. Ze 2 urtez behin esan daiteke sektoreko irakasle guztiek egiten dutela ebaluazioari buruzko reziklaje saio hori. Kurrikulumari dagokionez, hau da dokumentu nagusiena, lehenengo dokumentu kurrikular nagusia izan zen 1989ko helduen euskalduntzearen programa, hala izena zuen. Programa hark bazuen ikuspegi komunikatiboa jakina, ze hizkuntza irakasteko kurrikuluma zen. Bazuen ikuspegi komunikatiboa, baina antolamendua berriz edukien araberakoa zen. Eduki gramatikalen araberakoa zen, hola azkar eta esan da. Gero, 2000 urtean etorri zen helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikulua, eta hori bat zetorren Europako markoarekin, garaikideak dira, markoa 2001koa, EOK kurrikuluma 2000koa, kasik garaikideak dira, baina egia da orduko EOKa, 2000 urteko EOKa, bat datorra printzipioetan Europako markoak oinarritzat hartu dituen printzipio nagusiekin. Gaitasun komunikatiboa zeukan helburu eta ekintza komunikatiboa oinarri ikas jardueretarako, baina hirugarren pauso bat ematen da oso garrantzitsua 2015 urtean. Orduan EOK berria onartzen du abek, eta hori bai, guztiz egokitua ikuspegiz eta edukiz markora. Markoak ordurako urte batzuk egin ditu, Europako markoa oso ezaguna daia, eta 2015ean abek onartzen duen kurrikulumak erabat barneratzen ditu markoaren planteamendu guztiak. Izatez gainera, markoak eskatzen duen gauza garrantzitsu bat egiten du kurrikulum horrek, eta da, markoa bera egokitu hizkuntza eta testuinguru sozial bakoitzera. Kasu honetan, abek egiten duena da, bere kurrikulumean lehenbiziko aldiz, eta gure lehenbiziko aldiz gezurra dirudien arren 2015 arte ez baita egiten, definitzen ditu eta deskribatzen ditu Europako markoaren 6 mailak. Ze ordura arte, ohituta geunden B1, B2, C1, C2, edo lehen hizkuntza eskakizuna, edo bigarrena, hirugarrena, edo laugarrena, horiekin manejatzen ginen gure artean, baina A1 eta A2 mailako egiaztapenik ez zegoen, ziurtagiririk ez zegoen, eta maila jakinik ez zegoen. Hortaz gainera 6 Europako markoaren eskala orokorreko 6 maila horiez gainera, aberen kurrikuluak defenditzen ditu azpi mailak, edo tarteko mailak nahi badezue. Eta nola egiten du hori, ikusita euskara ikasleen bilakaera orokorra zein den, alegia nola ikasten duten da, nola eskuratzen dituzten gaitasunak euskazko ikasleak, egiten duena da, 6 mailako eskala horretan tarteko azpi mailak definitu. Nola definitzen ditu? Definitzen ditu trebetasun hartzaileen eta aktiboen kombinazioa eginez. Honek luze joko luke azaltzeko, baina idea bat izateko balio ezala aipu honek
erakusteko nola aberen 2015ko kurrikulumak egokitzen duen guztiz Europako markoa euskararen egoerara edo euskararen ikasle helduen egoerara. Ebaluazioari dagokionez oso atal garrantzitsua dauka kurrikulumak, 2015ko kurrikulumak ebaluazioari buruz, eta ebaluazio irizpideak eta eskalak dioen atalean laburtuta esaten du, egiten duena da, maila bakoitzean hiruko eskala bat ezartzen du, eta maila bakoitzean gaitasuna deskribitzeko 3 eskalako konstruktu horretan konbinatzen ditu trebetasunak, hau da mintzamena, irakurmena, idazmena eta entzumena, ebaluazio irizpideekin. Batzuk ezaguna izango dituzue, egokitasuna, koherentzia eta kohesioa, jariotasuna, aberastasuna, zuzentasuna, horiek dira hizkuntzaren balorazio batean normalean erabiltzen diren irizpideak. Beraz, Europako markoaren eta EOKaren eskalako maila bakoitzean 3 eskalako progresio bat deskribatzen da, trebetasun ez trebetasun eta irizpide ez irizpide. Honekin guztia egin esan nahi dut, ja dagoeneko tresna tekniko oso sendoa daukatela euskaltegiek eta abek ebaluatu ahal izateko ikaslearen evoluzioa. Ez dela nola esan, gauza aleatorio bat, ez dela gauza subjektibo bat, baizik eta oso sostengu tekniko eta pedagogiko handia daukan sistema dela. Beraz, nire ustez 2015-etik aurrea oso tresna baliagarria dauka helduen euskalduntze mugimenduak ebaluazioari beste buelta bat emateko. Gainera, esan behar dut baita ere, uste dut importante dela aipatzea hau, baliokidetza sistema onartu eta gero, bertan parte hartutako adituen gomendioez, egiaztagiri sistemaren bat zaukaten erakundeen arteko batzorde bat osatu zuen Jaurlaritzak, batzorde tekniko bat eta batzorde politiko bat. Aztertzeko nola hobetu zitekeen azterketa eta egiaztatze sistema. Batzorde horrek hainbat, 2015-2016 urtealdian izugarrizko lan egin zuen, bilera asko, konparaketa asko, hausnarketa asko, orduan gonbidatu zituzten baitare kanpoko adituak, beste hizkuntza batzuetako adituak etor zitezen beren esperientzian berri ematera eta bar, eta hor hainbat gomendio eman zituen euskerazko agirien sistema oro har hobetzeko. Baina hemen aipatuko nukena da horietako bat. Ze horietako bat hain zuzen ere izan zen ebaluazio jarraituan oinarrituta egiaztagiriak emateko prozedurak ere era progresiboan ezartzeko aukera aztertuko da gaitasuna egiaztatu aurretik ikasprozesua eratua duten sistemen kasuan. Beraz, zer gomendio horien artean azterketa orokorrei buruz ematen dien hainbat jarraibidez gainera, gomendatzen da bereziki ikasprozesua dagoen kasuetan ebaluazio jarraituari erreparatzeko zertifikazioari begira. Batzordearen ondorio horiek legebiltzarrera eraman zian, legebiltzarreko taldeek oso begionez ikusi zituzten, eta horren ondorioz 2016ko azaroan Jaurlaritzak agindu bat argitaratu zuen, nun jarri zuen martxan ebaluazio jarraitua euskaltegien sisteman erabiltzeko aukera. 2016ko agindu horretan, esaten zuen, 3. artikuluan esaten zuen, helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikulumean ezarritako gaitasun mailak egiaztatzeko sistema hauek erabil daitezke. A. Ikas prozesuan zehar gauzatutako ebaluazio jarraituaren barruan egindako ebaluazio jarduera jakin batzuk, eta B. Abek gauzatutako azterketa deialdiak. Gainera,
aurre ikusten zuen modu progresiboan ezartzea, ebaluazio jarraituaren sistema egiaztatzeko euskaltegietako ikasleen kasuan, eta 4 urteko epea ematen zuen horretara iristeko. Hori 2016ko abenduan izan zen, eta 2017ko urtarrilaren 9an abeko zuzendariak ebazpen bat ematen du, 2016-2017 ikasturtean bertan A1, A2 eta B1 mailak egiaztatzeko ebaluazio jarraituaren bitartez. Ebazpen horretan deskribitzen da nola egin behar dan hori, eta besteak beste esaten da, euskaltegiek eokean ageri diren jarraibideak aintzat hartu behar dituztela, komunikazio eraginkortasuna izango dutela ebaluazio irizpide nagusia. Hain zuzen ere, eokaren ebaluazio irizpideak eta eskalak atalean maila bakoitzari dagokionez trebetasun zehazten diren irizpideen balioespen eskalako tarteko deskripzioa izango da oro har, mailako helburuak bete izanaren adierazlea. Beraz, maila jakin bat ebaluatzeko dauden 3ko eskalako tartekoa jotzen da maila hori gainditu izanaren adierazle gisa. Pentsatze xehetasunetara iristen ari garen, ezta? Gero ematen dira prozedurazko hainbat arau, eta abar, eta esaten da, ebaluazio jarraitua egin ahal izateko euskaltegietan beti egon beharko duela hasierako ebaluazio bat, tarteko ebaluazio bat edo gehiago, ikastaroaren iraupenaren arabera, eta amaierako ebaluazioa. Eta esaten da, hasierako eta tarteko ebaluazioak irakasleak berak egingo dituela, eta amaierako ebaluazioa egingo duela irakasle edo tutore horrek berak, gehi beste irakasle batek, eta irakasle hori izan daiteke euskaltegi berekoa edo beste euskaltegi batekoa, eta ontzat emango dituela euskaltegiko zuzendariak. Horren ondoren, beraz, abek emango lioke aberen egiaztagiria horiek danak gainditu dituen ikasleari. Hori 2016-2017an jarri zen beraz martxan, eta 3 urtez egon zen indarrean. 2000 urtean berriz, atzera egin zen neurri batean prozesu horretan, eta agindu berri bat ateratzen du Jaurlaritzak 2020ko irailaren 9an, eta agindu horretan badago ildo filosofiko nabarmen bat, bereiztu nahi da erabat ebaluazioa eta egiaztatze egintza. Ebaluazioari balio formatiboa aitortu nahi zaio, eta egiaztatze egintzarako ebaluazio bakarreko edo azterketa sistemako irizpidera jotzen da. Hala ere, ebaluazio jarraituaren sistema mantentzen du A1 eta A2 mailetarako, baina B1-etik aurrera euskaltegien esku uzten du trebetasun hartzaileen egiaztapena egitea, baina trebetasun aktiboen egiaztapena A2-ren esku geratzen da. Eta beraz, 2020tik aurrera B1-etik C2 bitarteko ikasleek egiaztatu ahal izateko beren gaitasuna A2-ren deialdi orokorreko azterketa batera joan behar dute. Naiz eta trebetasun pasiboak nolabait egiaztatuta badituzten ja euskaltegian, eta beraz horiek ez dituzten egin behar. Beraz, euskaltegiko ikasleen kasuan, momentu honetan egoera da A1 eta A2 egiaztatzen zaie euskaltegian bertan, eta ebaluazio jarraituaren bitartez, eta B1-etik aurrera, zati bat, trebetasun pasiboena egiten dute euskaltegian, eta trebetasun aktiboena, beraz egiaztapena eskuratzeko azkeneko froga egiten dute deialdi orokorrean eta ikasprozesutik kanpo nolabait. Hau konparatzen badegu hezkuntza munduarekin, bistakoa da oso bide divergentea hartu dugula. Zergatik diot hau? Ebaluazio jarraituaren kontzeptua hezkuntzaren arloan 1970an azaltzen da lehenbiziko aldiz legean. Garai hartan, 1970an Ley General de Educación onartzen da, eta lege hark izan zituen bestelako onurak ere, berbada oso garrantzitsuak, eta
ikuspegiz eta hainbat oso garai hartarako nire ustez lege aurreratua izan zen, hezkuntzan arloan, eta lehenbiziko aldiz beraz aipatzen du ebaluazio jarraituaren beharra. 11.4 artikuluan esaten du: la calificación final de cada curso se obtendrá fundamentalmente sobre la base de las verificaciones del aprovechamiento realizado a lo largo del año. Ez du eragozten bukaeran amaierako azterketa bat egitea, baina esaten du lehen etsi behar dela eta lehentasunez kontuan hartuko dela ikasleak izan duen bilakaera. Eta geroztik etorri dira gutxio gehiago trimestrekako pruebak eta horiek gainditzen zituztenen kasuan bukaerako azterketa ez egitea eta modu bateo bestera nolabait orokortu diren sistemak, ez da, eskoletan. Boloniako deklarazioak ere, eta baditu urte batzugia, Boloniako deklarazioak, Boloniako prozesua jende asko ezautzen dugu, titulazioak bateratzeko sistema ekarri zuelako, geroztik etorri zialako kreditu sistemak, homologatzea Europako herrialde guztien artean, eta bar. Baina, arlo pedagogiko eta kurrikularrean ere garrantzia ematen dio ebaluazio jarraituari, hor ere ez du eragozten azterketak egiteko aukera, baina planteatzen da modu progresiboan ebaluazio jarraituarekin hastea. Modurik onena delako ikasleek zer egiten dakiten neurtzeko. Ez zer dakiten baizik, eta zer egiten dakiten. Hori bilatzen baita azkeneko reformarekin, ezta? Gaitasuna izatea gauzak egiteko. Ez jakiteko baizik, eta jakitea gauzak egiten. Hezkuntzara bueltatuta eta Espainiako legera bueltatuta, 2006ko legean loe da, orduko legea, hor ere esaten du, la evolución del alumnado será continua y global, hori DBH-ri dagokionez, bachillerrari dagokionez ere, la evolución del aprendizaje del alumnado será continua y diferenciada según las distintas materias, el profesorado de cada materia decidirá al término del curso si el alumno o alumna ha logrado los objetivos y ha alcanzado, eta bar. Gero dator 2013an, 2013an dator LOMCE legea, BERT legea izenekoa. Hau ere ezaguna da eta zuetako askori ezaguna ingo zaizue. Lege horretan, ebaluazio jarraituari buruz errepikatzen dira aurreko legeetan esaten diren guztiak, esaten du, la evaluación de los procesos de aprendizaje del alumnado será continua y global, printzipio horiekin jarraitzen du, baina ziklo bukaeretan planteatzen du beste azterketa bat egitea, eskolatik kanpo, eskolako edo ikasprozesutik kanpo, lortu alizateko zikloa amaiera horri dagokion titulazioa. Horiek dira revalida famosoak, garai batean oso hitz eta hortzaitu ginean revalida horiei buruz. Esan daiteke izugarrizko oposizioa izan zuela lege hark, bai hezkuntza munduan, bai mundu politikoan, Euskadiren ikuspuntutik begiratuta kasik aho batez kuestionatu zen planteamendu hori, eta azkenean urrerre bihurtu zen planteamendu hori, etzan aplikatzera iritsi. Eta 2020an onartu zen LOMLOE legea, oraintxe aplikatzen ari dena, eta hor ezabatzen da revaliden da aipu hori, eta plantatzen da la evolución del alumnado será continua y global, lehen hezkuntzari buruz dio hori, bigarren hezkuntzari buruz esaten du la evaluación del proceso de aprendizaje de los alumnos y alumnas de educación secundaria obligatoria será continua, formativa e integradora. Las decisiones sobre la obtención del título al final de la misma serán adoptadas de forma colegiada por el profesorado del alumno-alumna, eta barrez, la evaluación del aprendizaje del alumnado será continua y diferenciada según las distintas materias, bachillerrari buruz, 2006ko legean egiten zen aipu literal berbera, eta bar. Eta amaitzen juteko, nik hona ekarri nahi nukena da, nola evoluzionatu du gizarteak arlo honetan, eta nire ustez normaltasun osoarekin. Aurtengo ikasturtearen hasieran,
irailaren 5ean, Euskadin tiraik handiena duten 2 egunkarietako titularra, lerroburu nagusia, hau izan zen, lehenengo orrialdean. Euskadi da inicio al curso escolar de la evaluación continua sin recuperaciones. Hor laburtzen da, pixka bat, zertan ari den momentu honetan hezkuntza arloa. Nere ustez, paradoxa handi bat dago momentu honetan helduen euskalduntzean. Ze iruditzen zait, arlo didaktikoan eta pedagogikoan aurrerapen handiak egin zituztela lehenengo urteetatik aurrera. Nik gogoan daukat euskalduntzeko lehenengo metodoak, jalgiadi eta olakoak nola oinarrituak ziren egoera komunikatiboetan, afitxe batean azaltzen zen egoera bat, eta gero jakina ikasten zen gramatikarekin baina egoera horren inguruan lantzen ziren esaldiak eta ekintza komunikatiboak. Uste dut didaktikaen arloan beti egondala eta ikasmaterial gintzan eta beti egondala saio bat Europako korronte nagusietatik gertu jokatzeko, aurreratuak izateko eta bar, baina egiaztapenari dagokionez oso posizio konservadorea izan dugu beti. Eta uste dut ez dagoela motiborik horretarako eta garaia dela hor ere pausoak ematen segitzeko. Uste dut egiaztapen sistemak ikas prozesua kondizionatu dula, baldintzatu dula gehiegi, askotan ikastaroak egin izan direla azterketa eredu bat gainditzeko eta ez horren beste euskeraz komunikatzen ikasteko eta nire ustez alderantziz beharko luke. Egiaztapen sistemak begiratu beharko lioke ikas prozesuari eta ez ikas prozesuak egiaztapen sistemari. Uste dut azterketak egiteko saio masifikatu horiek hiriburuetara junaraziz ikasle horiek oso irudi kaskarra ematen dutela. Uste dut ez dira gaurkoak, 20. mendeko irudiak ez dira. Uste dut ikasle helduak aukera izan behar dula ebaluatua izateko ikas prozesuan testu inguruan. Azterketa masifikatu eta bakar horiek bistakoa da onura diela ikasle tipo baten zako bakarrik eta ikasle tipo asko uzten dituztela kanpoan. Eredu hori azken batean izan da neurri batean atzerriko hizkuntzak egiaztatzeko izan dien ereduetatik edo hartua, eratorria, eta nik uste horrek egokatu egin garela guztiz. Euskara ez da atzerriko hizkuntza hemen, euskerara saiatu behar dugu inguratzen ahalik eta jende gehiena, euskara ikastera hurbiltzen den helduari ateak zabaldu behar zaizkio, errestasunak eman behar zaizkio, eta ez zailtasunak jarri. Atzerriko hizkuntzak ikasten dituzten ikasleetan asko eta asko ezaugarri beretsukoak dira, ikasle gazte, ertainak, maila akademikokoak, asko mugitzen dianak, mundua dutenak, bestelako aukerak dauzkatenak eta bar. Baina euskararen kasuan guk nahi baduguna da gizarte ahalik eta elebiduna eraiki, lortu behar dugu euskara ikastera animatu dadila ahalik eta jende gehiena. Eta hor oso uniberso zabala daukagu eta oso aniztuna. Era guztietako ikasleak, goi mailako ikasleak, B mailako ikasleak, momentu honetan dagoen munduan oroar eta gure inguruan ere dagoen mugikortasunarekin benetan euskara hizkuntza normalizatua izatea nahi badegu gizartean neurri batean edo bestean, han edo hemen modu batean edo bestean, bistakoa da kanpotik datorkigun jendearengana iristen jakin behar degula, hor era guztietako jendea dago, baina baitare kultura eta hezkuntza maila apaleko jendea, eta jende hori guk ez daukagu ibiltzerik eramaten Bilbora edo Donostira beste 3.000, 5.000 personekin batera azterketa bat egitera. Trantze horietatik ez dago pasa arazi beharrik horiek.
Markoak berak, konparatzen duenean ebaluazio jarraitua eta ebaluazio bakarreko azterketa sistema, honela dio ez, une jakin bateko ebaluazioak pertsonak agian aurreko urtetan ikasiak dituen gauzak oraindik egiten badakizkiela bermatzen du. Hala ere, traumak sort ditzake azterketaren ondorioz eta mota jakin bateko ikasleentzat mesegarri da. Ebaluazio jarraituak aldiz, aukera ematen du sormena eta norberaren ezaugarriak kontuan hartzeko, baina irakasleak objektibo izateko duen ahalmenaren mende dago. Bistakoa da, ebaluazio jarraituaren sistemak irakasle sendoa behar du, irakasle formatua behar du, irakasle objektiboa behar du, beraz irakaslea babestu egin behar da, olako sistemetan, tresnak, baliabideak eman behar zaizkio, baina nik uste dut gaurko unean ez dagoela inolako aitzakiarik pauso hau ez emateko. Alegia, euskara ikasteko prozesua dagoen testuinguruetan, euskaltegietan, ebaluazioa egin dezala ikaslea ikasten ari den zentroak berak, eta egin dadila ebaluazio jarraituaren bitartez. Iruditzen zaidalako edozein ikaslek lortu den gaitasun komunikatiboa errezago adieraziko duela, bere alde on eta txarrekin, bere ezaugarri personalekin eta bar, gertuko testuingurunean, eguneroko testuingurune horretan, egun batean dana jokatzera Donostira edo Bilbora edo Bekera junda baino. Beraz, nire ustez AB eta euskaltegien sistema prestatuta daude pauso hori emateko, Euskararen gaitasunen zertifikazioa euskaltegian bertan eskuratzeko aukera indarrean jarri beharko litzateke, eta zertifikazioa gainera ebaluazio jarraituaren bitartez era progresiboan lortzeko sistema berrartu eta ostera martxan jarri beharko litzateke. Administratiboki ez dago inongo eragozpenik horretarako, ze aberen legean bertan aipatzen da euskaltegi publikoi eta homologatuei ahalmen akademiko osoa aitortuko zaiela, beraz ez dago eragozpen legalik horretarako. Eta bestalde, ebaluazio jarraitua balio egiaztatzaileaz aplikatzeko ere behar besteko arkitektura eta baliabide eta pedagogikoak eta didaktikoak baituzte gaur egun ja, abek eta euskaltegiek. Hori da nire iritzia.